Ongi etorri, Klikasank txapelketaren 2025ko finalera. Klikasank Bilboko udalak eta Taupa euskaltzaleen mugimenduak antolatutako Arrapasan gaztentzako euskarazko aisialdi programaren baitan kokatzen den ekimen bada. Eta helburu nagusia da azken finean Bilboko gazteen artean euskara sustatzea. Horretarako gazteentzako erakargarrak diren aisialdirako askotariko aukerak batzen ditu Arrapasankek. Finalean, berez asmoa final erdiak eta finala jokatzea zen, baina azkenean zuzenean final handira egaroko gara, bostetik onenak irabaziko du. Eta bertan ditugu, alde batetik Beltz 1995, Ibai Alonso, eta bestetik Keko 8, Eneko Otsoa, aurrez aurre bilko direnak bata bestaren aurka partida hauetan. Aurkezen aldetik, ni Lander Osuta naiz, eta nirekin dago, beti bezala, Aritxo Derrezola, hau Aritz. Apa, egunon. Beste urte betez ez, Bilbon, finala, aurreko urtean kristo maila ontzan, Arritzekoa. Eta bera, urten ze sorpresa ikusten ditugun. Ez da beti izaten da final niko borrokatua, eta urten nork atatzen den garaie. Txapelketan ere, lehenengo fasean kanporaketan, betiko moduen, izugarrizko maila gari izan, jokalarizek gol piloa sartzen, geldialdi piloa hitzen, orduen sekulako maili ikusten da gaur egun Rocket Leaguek, naiz eta igual indar pizka galdu dauden, jentik jokatzen jarraitzen dugu, eta txapelketa handizek jokatzen dire, astero, orduen maila hori beti mantentzen da. Orduen baipatu dugu moduen, berez txapelketie sokar, hau da, futbola autoakaz modalitateen da, Rocket Leagueko betiko modalitate hori. Txapelketie Klikasank bat kontra bat da, orduen hemen bakarkako lehiak ikusko dugu, finalien bebai, bi gaztien artien, bakoitzak ja bere ordenagailu presteko, bere mandoak eta konfigurazio danak prest ditu. Orduan, klaro, azkenien hemen gauza asko jokatzen direz, Klikasankeko txapeldunek 150 euroko opari txartela eskuratuko deu, bideojokuek erosi izateko, kodie bera nahi daben plataformarako izango da, Nintendo eShopa, PlayStation Store, Steam, Epic, nahi daben plataformarako. Eta bigarren salkatu entzat saritxu egongo da, kasu honetan 50 euroko opari txartela lortuko dugu. Eta hori hemen egongo gara partida batzuk botatzen, baina garrantzitsu da bai gogoratzie Klikasank txapelketia da lau, baina arratsaldien Arrapasankek jarraitu ingo da bela, ze arratsaldeko eserietan Bilborroken Arrapasank gali talentu lehiaketi eta jaialdize egongo da. Eta hostien, arratsaldeko 8 aurrera Arrapasank jaizea hasiko da, Kainakai, Andoni Jokiegi edo Anepe bezalako artisten emanaldizekaz. Orduen Aritz, ja zotuzte gehiago lezatu birgarenik, hobeto partidak azazten garen. Osake, partidi sortu eta eurrera goaz. Ja abiatu gara partidakin, Indozkau bi aurkariak. Alde batetik Keko dekogu auto naranjiegaz, eta bestetik Beltz auto urdinegaz ortopera baloiek idatzen, eta gola... Baina, Keko kondo defendatu du, garen beratzat izango bat opera. Bia ganera, Bia gainera. Jau ez da oso oikoa izaten, bizi batera estandatzen. Beltze berriz baloia bere eskutan, erasotzaikoa, goitik sartzen zehatzeko da altura bat. Geldia dio zona horre, bai? Keko gaina turboa dauka, bezita, baina pixak zentratu algo batera, Beltz ondo iritsi da gelditzera. Azken bidean, baina azkira baten pixatu hola izaten da ez, bakoitza bestea tanteatzen du, ezin dezu gehiagi ere arriskatu azira batean, ze berdeketat zaude, atzetik jartzea aziratik arriskutu izan daiteke. Eta ez bakoitza berak guzti du, tirona, eta geldialdi ondi nio, bai. Beltzen geldiketa oso. Azira puntu baten, tanteatzen dindu behartzea, ikusi horrezu aurkariaren indargune zindian, aurguneak, hemen kontu, ze baloi arditik geratu da, azkar erreskuratu da Beltz. Eta bat balantze hori ez, erasora gehi egiten maezu, erasora gehi egiten maezu, askotan kontran harrapatu zeitazkete, Azken gogatu behar, hemen bakarka jokatzen zarizela, ez tekuzu beste bat defendatzen, laguntzen,
eurre edatzera biltzeko ziklo horretan izango dugu, baina hemen eurre edatzera bili bier da, eta hori da ikusten gabizena. Gelditzu barik, eta lehenengo gola, biltzen aldetik. Orain izan duguna ez, pixat geratu da horrak zean, erasoa igotazte gola keko, eta ez dio demora ikman itzultzeko, eta orduan Abeltzek atea libre aurkitu du, Abeltz bat eta guzti aurretik. Bai, egia da, normalin alako ikasen txapeketan asko ikusi dugu. Behin da barrio golak sartzen, gelditzu barik, alde batetik eta bestetik. Eta goingoan, justu hasi garen moduen, nahiko berezi izen da guretzat, ez? Ja, ia 2 minutu pase dire, eta gol bakarra ikusi dugu, orduen. Bai, gogoratu igual 5 minutura diala partida bakoitzak, gero berdinketa goten da demora hila edo rola bezalakoa goten da. Bigarrena beltzentzat, baina hor keko zur bilde gonda, iziz gelditzu ineu. Idea, baloiak kokatu dula eskuadran bertan. Bai. Ez da hain errazu izate, tempoa hori markatzea besteak tiroa ingo dizuna, hor daukazu beti pendiente, ez da errazu. Bi eta utz, beltzen alde, eta enperizkeko erasoan, ondo dautza, horre... Turboari geratzi, airien galdute geratzi hori ekiditi ebe oso garrantzitsu da kasu honetan. Beti, baina honen gehiago. Hori da, eta bat turboa gehatzen azia askotan, salduta geratu zaitezke oso golona, goitu bera jetxiz. Hori izaten egin dena, turboa geratzen azia batzutan salduta geratzen zea, ze ez dakizu, ez daukazu itzultzeko abiaurari, baina turbora iristen eta ardatu egiten duzu, berreskuratzeko, beraz. Kudeak eta hori ere eman behar daukate jokalari. Aurrera goaz, barriro. Hasikerak bez, gol bakoetan osteko barriro ateratzena neko kritikoa izaten da, partida honetan. Zer lortu behar dezu baloia zure ateraz gerturatzea gehiagi, baina baita ere denbora bat irabaztea turboa abiltzen juteko. Bai. Hortaz, hor zeratik mazu, bila ez batzea jute, baloia zuzenean zure atera etorri daiteke, baina bila gehiagi jute mazaren, posible da remonteak gezki ateratzea eta horren turbo gehiagi gastatu duzu, beraz. Urbil egon da, baina ez du lortu kekok. Eta entzotuz, ze beltze daukata kontraerazoa. Turboa guztiz beteta. Keko defenditzara ja hor dago, zai. Bai, eskepatu du. Ageriko hor beltzona dela, albotik iruten, eta laugarren gola lortu dugu. Bai, justu ate aurrera despejatuta, ja beltz behan 6 egon baloi hori gesteko. Bai, komentan dugu moduen bakarrik jokatzerakoan edo zein despeje txarturtetan dana, apurre galdute, saldute izten dutxune, horti errekuperetie komplikautxu izaten da. Bai, normalean bi zaudenean bat despejatzera dedikatzen da, eta beste behean geratzen da. Daitezken, retxaze bidezko rematea. Sugarria hor. Airean geldiri geratu da, turboaren erabileraz, hori ikusiko du errepikapenean. Airean gelditzen da eta mantentzen da baloia jetxe arte, eta ero zuenean vertikalki zesan du baloia. Pedantza jaurtitzen dugu, horrentza jaurti berrien. Hortitarako kontrol maila oso handizeuki, berda. Hori beti izaten dago ez, urtero harritzen gehala, gulanderrezia jokalari oso honak. Ez gaukagu gaitasun hori aidean gelditu, aidetik remate horiek egiteko, baloia aidean ematea. Estadioan alde. Urbil egon da keko hor, oso urbil, baina... Aipatu behar ez beltzu da laurretik, baina alan dabe bi jokalarize ikaragarrizko maile erakusten da bizela, hau ez da bromiet final hau, eta zu dinoz, Pentsatu Bilboko txapeletan onenetatik onenak pasatu diala. Hori da. Hauek kompetitu behar izan dute beraien kanporaketetan, eta segurazki jokalari honak geratu diala kanpoan. Hori da. Bai, eta lehen aipatu duzun hori nik bere gara izan ordu pila gainin dutzu zen Rocket Ligeri, baina inoz nina zeldu maila honetara, partida lehiak horretan kompetitiboa eta ordu nahi kotxu sartu nikoa, eta alan dabe hemen ikusten da biena, nintzen izango gaietzeko inoz bez. Lagunartean jokatzen zuenan, bai zerbait ateratzen zaizu, baina ero labuk ibiltzen dian klasifikatoria eta joten zeanean, ikusten zu ja txarxamarra zehala, eta jeta hauek jartzen zaituzte zeure tokian. Hori da. Alde batetik bestera eramaten, nik uste interesatzen zaiola orain partidaren kontrola izatea. Bai,
presari parik, lasai. Presari gabe, kontrola, turboaren maila altua mantenduz. Hori da. Baina, bueno, lan da be, kekontzat be, aukera hona da, ez? Ontxe, eta bai. No, lehenengoa berantzat. Lehenengoa. Urrengo partiduetarako, lehenengoa da azken finean. Urrengo partiduetarako lasaitasun hori lortzeko, ikusteko estrategia aldaben aukeratu, edo unik aldaben jo urrengorako. Garrantzitsu da ez etxitxi azken finean. Gaina goratu, lehenengoan emaitzak ez dula sola, simpleki lehenengoa irabazteak bat irabaztea seguratzen diztu, berdin eta bat eta utz edo 10 eta utz irabazi. Ondo defenda dute, 10 segundo faltaina. Beste lortzeko gaidan. Urbil egon da. Eta baloia lurra ikutzen badu. Hau be... Ikutzen du momentuan amaituko da. Beltzen kasu ondorun da bela, egizu zan. Da, bueno, lehenengo partien irabazli orduan beltz izen da, baina ondino ez da bukatu. Bostetik onenera jokatuko dugu final hau da, 3 partia irabazten da bezenak, lortuko dugu garaikurre. Eta, bueno, ez dakitzun aldetik, joan ez aldetik, urrengora jaurtitzeko, saltoitzeko, bai, prest? Beste batean gozor duen, hori da. Hueltanok en número 8 está. Ya sí, listo. Vale. Ay, respeto y no vale. Vale, ja bigarren partidaren hasierakin berriro ikusi dako dugu lehenoko partidan beltzasi da aurretik jartzen markagailuan. Horrek afektatzen du, azken finean esan duguna ez, atzetik jartzen mazia hainbeste ezin dezu erazutu, zeria 2 utz jarrizkero. Claro. Baina zurea... aldia atera eskero, batera hon eskero desuertxasune, kontuz jokatu behar zu, baina aldia ateratzen duzu nien, lasaizo jokatzen duzu, bestera batera, kontrolo gehiago dago zu partiduena, orduan, zerotik asterakoan reinizitzen da kontu da, ez da? Bai. Baina baloia berriz ere kekoren arte inguruan... Hori lortzen da ben, ez da ulertu. Urbil egon da, baina ez da ulertu. Beltzen aldetik, kontrola aukitziz gain, badaki turboa berreskuratzen, nora bideratu autoa ez, horre kontrola handizedeko. Baina, kekon aldetik be, nahiko maila handiz erakusten dut kontrola handizea, eta ia besteren bat sartzeko gaidan. Berriro ere betza horretik, kekoren alde baloia, piro entzut batu, baina ez. Taldu. Ego batera, kontuz, turbo oso gutxikin dijoa eta... ondo bideratu dugu. Turboa kontrolatzie gakoa da, propen diren. Oazten moten ez, bakarrik gola sartzeko gala pentsatzu, baina ez da holan. Bati bat hori ez, orain bezala baloia koren ate aldera abiatu da, turboakin ez dauka baloi hortara iristeko erasunik eta hor gehatzen zean ingo. Aurrera goaz barriro, beltzek ondo bideratu deu, turbo barik, epatu dugu moduen. Nazte ulertu. Zeraka, kasez izan laizke txilena... Bai, ez da, hori azkenien turbo horik ez teko zunien be, jokatzen jakin bida, baloi egidatzen, astiro alako gauzatxoek, alako salto edo tiro berezizek erabiltzen. Eta ero garrantzitsua, esate aurrean baloia honean ondo despejatu erazu indarra emanez, baloia hili gehatzen bada ate aurrean, erasotzen nahi danan bat horra izan bezala ematen ez, baloia poliki ematen. Zer momentu txarra dizen horrek, Osea, gehatzen mazia bakizu ja baloia hor geratu dala, eta zeltasuna daukatu da. Beltzeko formatik gora jarratzen dugu, hori da argi eta garbi berantzako lekurik erosoena. Bai, jokalari batek hori egiten du ez, baloia eramaten du bat goi aldetik, defendatzeko oso zaila da goian, porque turboakin airean mantendu behartzea, bera oso geldik eta honak kekorena orain. Bai. Hori dira zaiena, baina, karo, izan deguna, horietarako, ondoa izan keko atzera aurrera. Bai. Lagutz, beltzen alde, baina ondino aukera da, 7 minutu eta 20 segundo falte dira. Bigarren partida hau, lekasanken bigarren partida hau bukatzeko. Da aurrera goaz, horrero? Kekorentzat aukera, erasoan. Turbo guztia dauka. Aia. Beltzortzen. Leheneko zutonean zai. Orain kontra erasoa beste aldera.
zeltasuna horre goten da. Osa, bote txiki horiekin jartzen zaizunean, motzean jokatzen, oso zaila da hori defenditzea. Bai. Baina hor ikusi dugu, batera defenditzera, eta beste bote bat ematen dizu baretan aurka, eta ja... Bai, hori asko nabari da, baloien bote normala da jokatzen abez, baina aldatu ezkero apur bat, edo beste baloien bota bat jarri ezkero hor asko nabari da, zelan galtzen zaren jokuen, eta, epa! Zutoinera jodu... Kampo batera, bigarren zutoina jotzetik ez da urruti ibili. Ez. Beste aukera bat, jak. Baina zaten duguna behetik defendatzeko errazagoa izaten da, aireko baloia hau izaten dira. Hor. Gerbiketa oso ona izan da. Berriz bat. gerbiketa onda. Hirugarren bat, bai. Berriz ondo. Etxibarik, holan bai, holan jarratxu da. Baloia horra atera da, beste kornerrela atera da. Beltza alde batetik edo bestetik erazoan. Kegoia iritsi da. Iai aldu da horre, baina... Eta beste bat, tak? Keko fondo desbideratzeko. Desbideratuta. Horen beltzen zelaen dago, baina kontrola beltzek dauka. Keko zein dago. Liston, kontrola hor beltzen aldetik. Turboa dauka berriz, bere posizioa berreskuratzeko. Aurrera guaz, Keko erazoan, baloia goiti dator, altuera. Turboarik. Turboarik eta baina albo atera. Berriz erreskuatu turboa. Beltz erazoan. Baloia atzean geratu zaio. Pero hau da gaitasuna. Kotxaren gainean baloia ematera kontrol hori. Baina egozi momentu bukaraino egon zaitezke baloiak gainean daukazula albo batetik bestetik ateratzeko, hori defendatzeko oso izaten dara, eta Keko nintzpara da oso ondo horretuta, ez da aldu beltz. Gainetik pasatu dio, beti izaten duna ez. Tiro horiek goiti dituztenak zaila dia defenditzeko. Baina beti haukazu beldurrak, kolpeak zuk desbidatzeko kolpea emanezko barroa sartu dezakezula. Baloi zailak. Bosta bat, minutu eta 10 segundu amaitzeko bigarren partida hau. Beltzeko ez du parkatu aurrekoa, eta barriro, bere tokiri guztukonetik, oso kontrolon erakutsitze, eta Keko barriro oso hurbil. Oso reaktiboa izan behartzea ikusi horrezu bestean noiz abiatzen den tiro aitera. Horren, beltzek badoka bere abidezia engainatzeko pixkat. Oso reaktiboa izan behar duzu, bestea abiatzen denean, baina hor despejatzeko horren behartzea. Aldun dugu, Keko, baina aldi berien ondo urteiako. Baloia... Kontrole hor. Beltz berriz erazoan. Hor ikusi da garbi, naiz eta barrura ez dan jun, nola azken unean beltzek baloia desbideratu duen, ibilbidetik. Galdu gurin nabil, baina Keko ondo mantentzen dugu bere postue, eta lortu dugu azkenian. 10 segundu. Goitik dator. Zaten duguna airetik datorrenean hor salto egitea da, baina gero airean koete bat bezala kontrolatu behar duzu kotxea. Eta horazten direko merizet. Eta horazten dira zailtasuna. Eta 5 segundo faltan da azkenengo gola beltzen aldetik. Beste ematik ikusten dugu, ez eta 5 segundo izen, gogoratu behar da baloiek airin jarratzen den bitxartien, partidi ez dela bukatzen. Eta azkenengo segunduak, zerazki lehenengo kolpea izan dute, baloia atera da. Keko dauka aukera, bigarren azartuko. Ondo bota dugu baina ez etxemon. Eta bigarren partiduen garaie, bigarrenez beltz izan da. Hirugarren partidara joko dugu segituen orduan. Eta ja matchbola esaten dana ez. Beltzek bi tauz dijoa. Irabazten badu hau txapelketako irabazleetzat joko dugu. Hori da. Eta Keko presio hori ez.
buelta emateko, orain nahi nuzteino gehiago kontuzibidea dauka, ondo defenditzen, eta hortik. Ondo defenditzeko. Beltze kunbidarik barri ez, barriro bere jokaldirik gogoko nahi dugu hor. Goitik ekarri, alturatik ekarri, eta azkenengo gunean remate hori. Zikaldi egaz hori kontrolatzeko ez, abilezi hori. Gara hori, upina eskendu zenengo gauza. Ez. Ni gehienetan goian horiek egan atatzen ditzanean baloia faiatzen duz. Agian, beti izaten deuna ez, etxan dagoena edo ikuslearentzat errezain daiteke, baina gero airean kontrolazia oso zaila da. Bigarrena beltzintzat, hori idatzi, nik adibidez dut inoz lortu bez, beti kolpe bat, txute bat izango zena botatie baina airi nolan kontroleti dena da inoz lortu. Eta airean baloiakin batera. Hori, bai. Ego ez bazai, baloiakin jutea, baloia eroriko den punturaino kotxea araño ematea. Hori, agera azkenengo remate hori ditzeko, bai. Espeditzera zoan, ondo duzkorra, bai. Doa, du lortu hor. Hau edi arrestutua. Bai. Hau da zaten deuna, airean baloia adikoan punturaz batzea ematen, turboa gastatu duzu, baina zezan behar dago, airean egan egiteko turboa erabili behar duzu, koetearen efektu hori egiteko. Da zolan komenia etxu topera gutxi. Batez airera joterakoan. Hori da, eta erortzen mazara turboa erabilita, turborik gabe erortzen zea, bestea ja prest dago, baloia erortzen denean, ira erortzen denean remate hori egiteko. Hori da. Hortaz, oso zara eskutu. Gitxi ikusi duguzena partida honetan izan dire pintxoak, ez? Horre talka gendun balaie... Lehenengo partidan ikusi deu bia gainera zen diala, eliminatu diana. Bai, hori da. Normalen bat eliminatu izaten da, eta horrek ematen dio abantaila bat segundu batzuetakoa besteei. Dakiko hor, lortzen da ben. Oso ona. Epa! Benaz pasatu da. Hor barriro, eta... Hor da bize, aurre da atxera. Erasoan. Airetik, bere jokaldi... Bai. Maitatua. Barriro lortu dugu, gongoan hori ez da. Segurenik defenditzeko zaiena dana. Goiti datozten horiek. Lurreti datozenak planoan zabitz, kontrolatzeko kotxe asko zerra zabala. Ez bakarrik gotxe datozena, ganera ez, rebote hori, gero barrio txoki, horre dire... Vertikalki gesten dizu baloia, beltz hortan espezialista da, vertikalki gestean defenditzeko izugarri zaila da. Zu defenditzeko kakatu hartzea lerroan, eta lerroan nolain goiti datorren kotxea ezin dezu maniobratu hori defenditzeko, ez da berrenza. Keko hemen dabil, bera orain baloian kontrola, bera erasoan, eta ondo zentratu armatea jaiatu du. Urbil, oso urbil egon da. Baina jarretxezen dugu, alegin egiten, eta hor lehenengo garantza, kekontzea, eta guztak bukatu. Beltzo lortu kolpe hori matea despejatzeko, baina ondo zegoen, keko, bertan. Baloi atera da langara. Horre beste krisi momentu batzuk izan dira, zabizen porteria horrien, ebre da atxera. Baloi ardi sartuta dagoean, erdi ez, eta ez dakizune barrurako tendentzia izango duen, kanporakoa, ikutza batzutan bidurra emate izan zen, okerra egin dezakela. Iko aukera politxe dugu, baina beltza horre dutako. Ondo, gutxienez, beltzi ez dio aukera eman errez eramatzen. Aukera da. Aukera politxe hor. Ostras, ze ona. Remate oso ona zan, Bai. Airetik etorri da urrutitik, potentziakin, bakarrik zutoinera bera atera da. Gogota morro guzti gazkunda hor, baina ez du lortu. Baina orain ikusten dugu, baloia orain beltzen ate inguruan dabilela azken batean, orain justu izantearekin batera bestera junda. Ez du lortu. Hori bai, segiduen ja baloipin egon da. Handoa. Oso ona hori. Eskutatupa. Gandi entzat importantzea turba berrezko. Bai. Baloia hor
vertikalki geratzen dian horietan, flotatzen geratzen horietan. Aizerrein nolakoa. Denbora kudeatu errezu kurba. Ez dugu ondo ikusi hor, Zer ondo ikusi errepikapenen ikusikoan, azken momentuan baloia despiratu diola, Bai. Eskui eskerra indio, eta... Eta bat... Jail dauka... Kekok, baina ezinezkoa ez? Ezinezkoa ez hau ez da bukatu. Gauza handia hoa ikusi dira, Bai. oso geldia. Baina nola denbora gelditu egiten da, ez maitzen duzunean. Azkenien minutu terdi, baina benetan gehiago izatik, Segundutako golak ikusi izan ditugu, beste urte batzutan hasieratik zuzenean kolpatu eta barrela jutea. Ahora ostan defentsuna, Upa, ostras. Ai, urbil egon da, baina ez da urbil. Gaur ikusten turboa erabili dula, beltze bauzka, ate inguruan, turbo txikia berreskuratzeko, atean bertan defenditzen da honak ez dauka hori aukerarik, ontaz denbora kontua izaten da, turboa gastatzea. Eta, bueno, oinartien beltz ikusi dugu nagusitzen, baina egize da, barrero, kekon maili oso nadala. Bai, eta onaino iritsi bada, eta ona finaleraz dia iristen maila txarra daukaten. Claro, nintzen duko. Nire ezin dola zen. Bai. Baina bizitza galdute, baina... Gaur ez Aukera aukera bat. oso ona, Bai, ja, ez azkeneko zen tokea, berrik ere barura, Esan dugu moduen, gol bakat zartzerakoan, barrero partidu azterakoan denbori geldituzte hau, ez? Benetako futbola moduen. Ordu... Benetakoa ez da gelditzen. Ai, parkatu. Benetako futbolara alderantz. Ados. Orduen hau Saskibaloia mai gelditzen. luzetu bitzen da azken finean. Eta partida asko, gol asko badauz, benetan luziek izanleik ez. Bai, eta batik betikoa ez, berdinketan iristen badia zara, nola... Urrezko gola da. Urrezko golaren mekanika hori da honez, pasatu itezke minutua. Bai. Ea momentu horretan, gutxien arriskatzea nahi izaten duzu. Hor, sakatu, biurri barik, baina... Ketako eratzuan... Azkeneko segunduak, partida honenak. Beltzerazoan, Bai, ez da heldu hor, bai, atzin geratu atasketa, da, ez du lortu araitzi. 10 segundo faltan, eta itxura batien badekogu 2025ko klikasankeko txapelduna. Segunduak, baloia, falta... Segunduak, baloia goratu aidean, daun bitartean horrez dela maitzen. Eta beltz baloia kontrolatzen, zari beste gotik egon. Aidean mantendu nahi dute. Bukatu da. Eta, bueno, bukatu da, txapelketia, txalo bero bat, bai beltzentzat, bai kekontzat. Ze bukatu da, baina, bueno, epatu duguna, azkenin naiz eta laburre izen, hemen maila oso narakutsi dabe, partida oso politxek izan dira orokorrien. Eta azkenin peni da, horren motxezetie, partida gizako ikusteko gogoz geratu garela esan biharra dau, baina hausen da, klikasanken txapelketako 2025ko final handize, beltz 1995 irabazi deu, baina atzetik bigarren postuen geratu jako keko sortzia, bi gazte bilbotar, izugarrizko maila erakusten, da espero dugune, urrengoren baten edo, barriro antzeran ikustie. Orduen, eskerrik asko, ez dakit honegazia bukaeri emotei komenidan aritz, baina, bueno... Sare banak eta zuzenekotik kanpo ingo deu. Horize da. Argazki gateraz. Eta, bueno, gogoratu barriro, klikasankek, arrapasank ekimenak aurrera jarraitzen dabela, gero arratsaldien zeretan Bilborroken egongo dela talentu lehiaketi da jaialdize, eta ostien, nahi da benantzat, jaialdize, arrapasank jaizea hasiko da, barriro kainakai, Andoni Jokiegi edo Anepe moduko artistakaz, orduen, dan oso gonbidatute, Bilbotar gazte guztizok, eta besterik barik, eskerrik asko gure zuzeneko hau ikustiarren, txapelketa hau ikustiarren, eta hurrengo baten datorren urtien egongo gara batera. Hori da, hurrengo urtea, maila seguru igotzen jarraituko dula. Horize da. Agur. Agur bai.